Ongi etorri Tolosaldera. Egun bakoitza, labetik ogi egin berria bezalaxe ateratzen den lurraldera. Gure produktuak lurraren emaitza dira. Lurrarena eta jakinduria luze baten eskulanarena. Tradizioa eta berrikuntza uztarri berean doaz, pasioaren pausoan. Tolosaldeko txoko txiki bakoitzean islatzen da gure izatea. Eta azoka egunetan, produktuekin batera trukatzen dira hitzak eta begiradak, eta harreman sare oso bat josten da bizitza ospatuz. Gure produktu guztiak lekukoak dira. Lekukoak bertan jaio eta onduak direlako, eta lekukoak antzinatik jaso eta zure eskuetaraino iritsi direlako, bakoitza bere mezuarekin. Gure enbaxadoreek Tolosaldeari leihoak irekitzen dizkiote eta mundura zabaltzen dute. Sukaldeak ez du mugarik. Gure sukaldaritza tradizionala da, gure aurkezpen kartarik onena. Sukalde bakoitzak sustrai zabalak ditu bere ingurura, eta sustrai horiek guztiek elkarlan sare oso bat josten dute, elkarri erakutsiz, elkarra berastuz eta poliki-poliki elkar eraldatuz. Detaile bakoitzaren atzean, mimo handiko lan bat dago. Pentsamendu batetik hasi, hori begirada bihurtu eta eskuetaraino eraman. Zapore bakoitza kontakizun oso bat da. Ingurua zaintzen dugu, eta sagarrondoaren hosto bakoitzean irakur liteke gure kultura eta historia zati bat. Sormentxin parta bakoitza sustrai luzeko landare bat da. Etengabe aldatzeko eta berritzeko egarria duen landare bat, mokadu bakoitza deskubrimendu eginez. Urtaroen eskolan sartzen gara, eta garai bakoitzean ikasgai berri batekin ateratzen. Baina ikasgai guztien muinean, naturarekiko oreka eta begirunea daude. Hemen, ahots kolore orok bere hitza du. Datorren lekutik datorrela eta doan lekura doala, hemen dagoen bitartean, orok du bere hitza eta bere lekua. Leku hau denoi irekia dagoelako. Eta irekia egoteak eskatzen duelako, etengabe bazterrean nor gelditzen ari den begiratzea eta hari eskua luzatzea. Aniztasuna gure ama orea delako. Hemen, zure etxean senti zaitezen nahi dugu. Bizipen eta esperientzia gastronomiko eder baterako, osagai guztiak dauzkagu.